Udara begira, Gernika Lumoko udalak eta turismo bulegoak turismo planak aurkeztu ditu Bermeoko turismo eta Mundakako turismo ordezkariekin batera Euskal Herria Museoan. Bertan izan dira besteak beste, Inigo Maguna Goikoetxea, Gernika Lumoko turismo zinegotzia, Amaia Garzia turismo bulegoko zuzendaria Gernika Lumon eta eskualdeko beste turismo ordezkariak. Azken finean, turismoa aitzen dugunean, garrantzitsuena da, ulertzea helmuga turistikoa. Eta holelako ekimenak eta bizita gidatuk da emoten zoiena balorea helmuga turistikoari. Bueno, jarraitu sortik, dakogu Urdaibai, horbe bai dau Euskadiko top 10aren barruen dau, eta hemen zein da gure altxorrik nagusizena itsasadarrera eta entorno naturala. Karta Europea de Turismo Sostenible edo Europako turismo jasangarriaren gutunean, batzar horretan askotan aipatu da, gure jomuga dela kalitatezko turista jasotzie. Batzar horretan askotan aipatu duen izen da, ez dugu nahi kalitatezko turista jaso, bazik eta guk eskaini bar dugu kalitatezko eskaintza turistiko bat. Eta holantzik guk eskaintze dugune maila altukoa bada, etorko dien turistak maila altukoak izango dire. Eta azpimarratzekoa da, kasu honetan esalikela, edo esaten dugule, Urdaibaien dauzen enpresan maila oso altua dela. Eta bukatzeko, untzezan dutena zelotute, eskertu nahi dut, Urdaibaiko patronatoko zuzendari zemendeko gule, Nikolas García Barregero, eta baite, Aitzi Baranzoti, Urremendiko zuzendarize, eta zoriondu nahi ditugu hemen gauzen hiru zinegotziok, ze eureri esker, martxan jarri da, turismo jasangarriaren Europako gutune, Karta Europeo Turismo Sostenible delakoa, eta eureri esker, gure turismo bulegotatik garatzen gabizen landanetan eta helen aipatuten elkarte, kultura elkarte eta turismo eragiledanen ahotan jasangarri berbie jarri dugu eta espero dugunea hurrengo urtietan gure eskaintza kalitatea hobeko izetiez gain jasangarri zago izetie. Gu bermiotar modure eta gure identidadie, arrantzal identidadie, erremarka teko intentzinuegaz edo atara dugu hau eskaintza, Bermeo Tuna World Capital eskaintza hau, eta Amaia konta azaldu dago moduen ekintza ezberdinetakuz, eta gu bereziki oso arro gauz, honegaz eskaintzagaz, ezta. Konserberatara bizitzek, pintxo dastaketak, San Juan erabe bizitzek, bizitak idauek gratis izango diez, eta probet Amaiak komenta dauena, ezta? Eta honegaz haue komentata, Mundekako turismoko zinegotziz ere mogotzate pasue. Argi dau, Kepa komenta dauena. Azkenean eskualde txiki bat gara, herri txiki gara, eta bakotxak libreki egiten badugulan, taldeka baino askoz gitxi hau lortuko dugu. Eta orduen, lantaldean lan egitea oso garrantzitsu da, azkenien hiru turismo bulegoek eta inguruko herriekaz batera jakin behar da zer daukagun ona, eta zer eskaini aldugun. Eta hori dela eta Amaiak aurkeztutako 50 planen laburpen hori. Mundakara lotuta eta udara lotuta bebai, aprobetxa behar dugu, azkenien urtean zehar dano gauza aurrera atatzera eta udan eskaintzak handiago batiezen ez, mundakape eskaintzak handia batiez. Esteko bakarrik itxasora begitutea baino, baina lurrera begitu behar dugu orduan. Itxasora begitute mundaka oso ezaguna da eta badakigu Europako eskerreko olaturik onena edo onenetarikoa dela eta horreri grina atara beharriako, ezta? Amaiak esan bezala, 3 enpresa dekoguz, bai surfa, bai stand-up padela eta bai sup egiteko eskaintza astelehenetik domekara edo zein ordutan beti mari kontutan hartuta. Horrez gain, itxas ibilbideak egin geinkez, eta Mundakatik, Txorroko Puntatik urten da, egunero eta jasangarritasuna, Amaiak esan bezala, eta ez da gure errepikatu, oso garrantzitsu da, azkenean biosfera baten bizi gara, eta erabili behar dugu,
kotxea itxi behar dugu alde batera, eta jasangarritasuna kontutan hartu behar dugu.